Dutxa hotza. Bueno, Wim Hof, Iceman izeneko gizon bat, Euskal Herritik nahiko gertu ibilia, Lizarrako emakume batekin, ezkondua eta bar. Azkenin be bizitzan ikaragarrizko depresioa bizituzun eta tumo arnasketak inaz eta hotzakin bere harremana estutuaz buelta matia lortuzun. Wim Hof, The Iceman. Interneten sartu eta ikusiko zuten. Nik aipatu nahi dut hemen, batetik arnasak, dila, hoi interneten sartu ikusiko zute, bestetik urotza. Hau izotzetan sartzen da eta Guinnessak eta beriak dira, rekor potentinak, bere ADN-a aldatzea lortu du honek. Hoi leheno ezinezkoa zen. Sarian sartu. Esan nahi nuna zen, arnasketakin ondoren gizon honek proposatzen da dutxa hotza hartzia. Hotza jarri, zieran hasi, oinetatik, poliki, urrengo egunin albali mazu, pantorrieta, urrengo albali mazu, izter eta urren, poliki. Balmazkit, eta izan bat urteia, egunero, nontaina zen despistatzen, bino holako gauzatan zaila da despistatzea, nahiko metodikoan az. Egunero dutxa hotza hartuaz. Ze onurak ju dutxa hotzak, zer dela eta dutxa hotza. Dutxa hotzan onura nagusitako bat da, Wim Hofek aipatzen dunan arabera, grasa zurila, grasa parda edo grasa marroia bihurtzen dela. Hotzan eraginez, zure gorputzan gertatzen da grasa zurila berez ezin duguna energia bezala erabili, grasa parda edo grasa marroia bihurtzen da, non energia bezala erabili genezaken. Eta hori oso interesanti da gutzat. Michelinak txoixo bihurtzen dira, nola esateko. Bien, hortaz gain ikaragarrizko onura pilatu. Eta bat da zure buruai aurrein berko jozula dutxara gertuatzen aizan momentutikan. Bi, zure menteak esango izu, zertako aiza egiten hau? Hau? Egun bat ezintare, total, holako mezu pila bat jasoko juzu. Zure mente ezautzen aiza? Bete gabe? Zein da proposamena? Nik denbora eduki duten egunetan, gehienetan moldatzena denbora edukitzeko, 30 arnas, 3 aldiz egiten dut, ziklo guzti egiten dut, eta, geho egiten dut, hipopresio batzu, hemen dagokiguna da, Icemanak aipatzen duna, edo Wim Hofek aipatzen duna da, tumo arnasketa dela, 30 arnas hartu, 3 ziklotan bezala, ez? Hoi inondoren, dutxa hotza sartzena, zer da gertatzen dena, onura nagusitako bat, netzako, urkontzako. Zer? Amigdala gelditzen dela. Amigdala, zerebroko amigdala da, zure emozion sensoria, batez ez zure alerta egoeran sensoria. Zure alerta egoera kalmatzen bada, lasaitzen bada, zu ez zaude hain horren ondorioz ez zaude hain erne. Hain nola esan honi, hain agresibo ez da, hain sutzeko eran. Baizik eta lasaiago zaude. Zertikan, zerebroko, zure amigdala, zure zerebroko zatitxoi, lasaitu indalako. Amigdala lasaitu diteke bestera era batzuta, noski baietz, agindua eman. Nola? Oso erreza, probatu. Ez da nola zuzentzen dantzu zure mentiri o amigdalai total, azkenin agindua bilentzako da. Dutxa hotzan zaude. Larru horritan, dutxa hotza, goizada normalki, hotza itxeo, bai, kristona, eta ura hotza do, bai, hala da. Mino zutzatona da, horren zein da proposamena da. Mentiri, nire mente politia, hau netzatona da, laundu hau ongi ematen. Hasi, txiki, eta ikusiko zu proposamena, aurrena hankak, gehonik egiten dut, aurrena eskua eta besuak, bai bat, bai bestia, eta geho, poliki, goraka. Normalki, konturatzen mazazte, interneteko bideo guztietan Wim Hof lepoaino sartzen da. Eta horreon,
tarte bat, hasieran aguantatuko zu segundo batzuk, geho bat gehiago, edo bi, edo 10, ez tekin nolakoa zen, horrenta gehiago, minutua, horrenta gehiago, oiazuk ikusi zenbat nahizun. Mila onurak ikaragarria die. Eta eukiko zure satisfazio bat, ostra, beldur batei aurrein jo, ez dakit, ni ez tekin nolakoa zantzun, mionetzatu ikaragarrizko paria da. Azkenin da, entrenamendu bat, zegio beldurroik beak dia, kanpo atetzen zanin, lanin zaudenin, ikasten zaudenin, jendikin zaudenin, beldurroi beha pizten dia, mente berdina da. Nio zui entrenatua zaude. Erun konturatuko za beldurra piztuela eta esan oso. Hau? Guan? Joe, ke guai. Bale, ala venga otzipakin. Horren goza, konturatuko za, zure gorputza beldurtzen nahi dela eta zutxik. Lasai, guanez? Zertik ez dutelako nahi? Guanez? Jongo da, pu, lasaitzen, ikaragarrizko entrenamendua da. Beste batin, beste gauza bat, beste informazio bat, dutxa hotzai buruz.